Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 14 ostirala bi elkarrizketa berri izango ditugu. Gaurkoan, hemen platoan Javi Arakama izango dugu, Euskara Bideako zuzendaria dena. Martxan jarri dute ekimen bat, Family On izenekoa, eta hau aurkeztera dator. Eta beste alde batetik, Aintzanerekin egongo gara hizketan, Errigorra ekimenatik datorrena. Errigorak urtero bezala udaberriko kanpaina abiatu du. Aurtengoa 11. edizioa izango da eta hau aurkeztera dator. Baina elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridiekin. Gaurko egun batean, 1883ko martxoaren 14ean, Karl Marx hil zen Londresen 74 urte zituela. Friedrich Engelesekin batera, gizarte kapitalistaren funtzionamenduaren analisi sakona egiteaz gain, komunismoaren oinarriak finkatu zituen. Historiaren motorra klase borroka zela ebatziz, langile klasea zapalkuntzarik gabeko munduaren alde borroka egitera deitu zuen. Herrialde guztietako langileak batu zaitezte, zioten Marx eta Engelesek alderdi komunistaren manifestuan. Marxek ezagutu ez bazuen ere mundu osoan zabaldu zen bere pentsamendua, bateko eta besteko iraultzak eraginez hurrengo mendean. Urte batzuk geroago 2000. Urteko martxoaren 14ean, Euskal Ordezkari Instituzionalei zaigozkien 21 eserlekuak ebatzi zituen Dermok Paueko Kontseilu Nagusitik. 2000. urteko martxoaren 14ean, Euskal Ordezkari Instituzionalei zegozkien 21 eserlekuak ebatzi zituzten Demoek Paueko Kontseilu Nagusitik. Euskal Departamentua eratzea eskatzen zuten Demokrazia Euskal Herriarentzat taldeko kide horiek, eta aulkiak Euskal Herrira zeramatzeatela adierazi zuten. Ekintza zuzen horrek Frantziako agintarien haserrea eragin zuen. Poliziak egunak egin zituen aulki dotore haien bila eta erregistro ugari egin zituen Baionan. Pauen bertan lokal batean ezkutatu zituzten, ordea, eta handik 2 astera Baionan egindako ekitaldi batean publikoki erakutsi. Egun berean baina 2008ko martxoaren 14ean, Eusko Gudarosteko buruzagi Kandido Sasetaren gorpua aurkitu zuten Asturiasen. Bere gorpuzkiekin batera beste 80 gudariren gorpuzkiak topatu ziren Aretez herrian. Gehienak EAE-ANV-ren Eusko Indarra bataioko kideenak ziren. 1937an fasisten aurka borrokatzera joan ziren Asturiasera. Eta bukatzeko 2018ko martxoaren 14ean, Brasilen Marielle Franco hil zuten, aktivista feminista afro-brasildarra, sozialista eta bisexuala zen. Bezperan poliziaren hilketak salatu zituen. Bera hil zuten balak poliziarenak zirela jakin zen, eta hilketarengatik atxilotutako susmagarriak segurtasun indarretako kideak dira. Gaurko eta asteburuko agenda errepasatuko dugu orain. Larunbatean haur eta familiendako zinema egongo da arratsaldeko 6etan Jusra Arrotzako Zibiboxean. Patrick heroi txikiak, balentria handiak ikusentzunekoa proiektatuko dute. Igandean Arizona izeneko antzerkia egongo da Atarrabiako kulturetxean. Txalo produkzioak ekoiztetxearen azken lana da Arizona. Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola dira obraren protagonistak eta George eta Margareten papera antzezten dute. Beren mugak defendatu behar dituzte. Bizilagunak hor daude, zelatan, ahalik eta deskuidurek handienean gurutzatzeko zain. Baina Margaret galdera gehiegi egiten hasten denean, komedia musikala beren bizitza zena tragedia basati bihurtzen da. Arizona hemen dago, Pausuan, Melillan, gure hiri bakoitzean. Arratsaldeko 7:00 Atarrabiako kulturetxean, sarrerak 5 euroan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten.
Diario de Notiziasen titular nagusian, 14M Nafarroa gelditu eta bere osasun publikoaren eta gizartearen indarrak probatu zituen eguna. 2020ko martxoaren 14ean, Sánchezek lehen alarma egoera ezarri zuen. 2 urtez 8 olatu, 300.000 kutsatu, 10.000 ospitaleratze eta 2.200 hildako utzi baitzituen Nafarroan. Otsailaren 29an baieztatu zen lehen positiboa. Emakume bat Ziun sartu zen Belgikara egindako bidaia batetik itzuli ondoren. Nafarroak 274 positibo erregistratu zituen ordurako, eta detektazio hori indartu egin zen kontaktuak arakatuta. Uztailaren 17an, San Ferminetan, derrigorrezkoa egin zen maskara erabiltzea, eta abenduaren 27an txertaketa hasi zen. Argazki nagusian, abusuen biktimak Lizarrako Elpui ikastetxean, hala nola Jesus Zudaire eta Peio Senosiain, Garesko aita konpontzaileetan Jose Luis Pérez, Nafarroako pederastiaren lehen salatzailea, Ursulinasen Maribi Martikoroena eta Angel Campos Valladolidekoa atzo Nafarroako Elizaren inguruko pederastia erretratatzen duen Todos lo sabían dokumentalaren aurkezpenean izan zirenak. Titularrean, Elizaren abusuak zinemara iristen dira, Todos lo sabían ikusentzunarekin. Erdiko berrian, ebeko ardoari 200% zerga ezartzeko mehatxua egin du Trumpek. Ezkerreko berrietan, alde batetik Voxek barne liskarrean sakondu du eta Maite Nostiri libreki joatea leporatu dio. Beste alde batetik, Sánchezek ez du bere bazkideak konbentzitu defentsarako gastua handitzearen inguruan. Jarraian, Putinek onartu du 30 eguneko suetena Ukrainian, baina baldintzak jarri ditu. Gainera, Betionak taldeak kopako ezustekoa izan nahi du Granollesen. Amaitzeko, Jose Kristan aktorearen arabera, garai hau ez da jakintsuentzat, trebeentzat baizik. Diario de Navarraren titular nagusian, Trumpek ardoan mugazergak ezartzearekin mehatxu egin du. Soilik Nafarroan 11 milioiko inpaktua izango luke. Trumpek ohartarazi du tasa berriak egongo direla Borbonari ezarritako kargaren errepresalian. Argazki nagusian, Sánchezek Moncloako jauregian hartu zuen Feijóo. Defentsarako gastuari buruzko aurrera pausorik gabe amaitu zen bileran. Titularrean, akordiorik gabeko erronda. Feijóok defentsarako gastua handitzeko plana zehaztu ez izana leporatu dio Sánchezi. Eskuineko berrietan, batetik osasun departamentuak arau aldaketak eskatzen ditu hutsik dauden lanpostu medikoen aurrean. Bestetik, BSH-ek aurkularitza enpresa bat kontratatzen du eskirotz berrindustrializatzen saiatzeko. Jarraian, Nafarroako 10 emakumetik 2 oso minbizi mingarriak dituzte. Goiko berrietan, alde batetik, erreleboak Iruñeko izozki dendetan. Beste alde batetik, COVID albuma, pandemiak utzitako irudien errepasoa. Azkenik, replazak erreginaren kopan izango duen egun handiari aurre egiten dio. Gararen titular nagusian, ahal duguk zerga berrikuspena baliokotzen du eta EAJari eta PSEri arnasa ematen die. Ahal duguk atzo iragarri zuen EAJak eta PSEek aurkeztutako zerga berrikuspena babestuko duela. Azken egunetako negoziazioetan 27 neurri sartu dituztelako, ezkerra biratzeko. Aldundiek ospatu egin dute ezker anitza iuk kontratko botoa aurreratu dugu. Argazki nagusietan ezkerrekoan Atletik eta Romaren aurkako partidaren une bat dugu. Eskuinekoan berriz Errealaren eta Manchester Uniteden norgehiagokarena. Titularrean, poza Bilbon mingotasuna Manchesterren. Atletikek 3-1 irabazi zuen eta Errealak 4-1 galdu. Beheko berrian Putinek ez dio atea itxi 30 eguneko suetenari, baina baldintzak jarri dizkio. Erdiko berrietan, goikoan Valentziagaren zorra kentzeko akordioa sinatu da. Behekoan, gogorako Alberto Alonsoren arabera, zorra dago nazien eremuetara deportatutakoekin. Berriaren titular nagusian, EAJak eta PSEek ahal duguri esker onartuko dute zerga berrikuspena. Jaurlaritzan eta aldundietan agintean diren alderdiak eta ezkerreko indarra ados jarri dira, eta errenta apalenen aldeko neurri sorta bat hitzartu dute besteak beste.
EH Bildu kritiko baten arabera, erreforma fiskal sakon bat behar da, ez kenkarien zerrenda soil bat. Argazki nagusian, Arnaud Gallaiz Betarramgo abusuen biktima Elizako ordezkarien prentsaurrekoan protesta egiten atzo Baionan. Titularrean, Betarramgo biktimentzat justizia eske apezpikuaren antzinean. Goiko argazkian, Uxoa, Elustondo eta Idoia Etxeberria zihinka taldeko kideak ditugu. Hauen hitzetan, gure asmoa da euskaldunen artean bereziki gazteengan itanoa areagotzea eta sendotzea. Beheko berrietan, alde batetik aldetik final laurdenetan da Europa Ligan, Errealak ordea amaitu du bidea. Beste alde batetik, Elizako sexu abusuen lekukotzat bildu dituzte todos lo sabían lanean. Bukatzeko, palestinarren aurka sexu indarkeria erabiltzea leporatu dio Nazio Batuen erakundeak Israeli. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, BSH-ko Sergio Ayukarren hitzetan, bileretan parte hartzeko betoarekin fase berri bat jarriko dugu martxan langileok. BSH-ko langileek argi eskatu diote zuzendaritzari. Alternatiba bat bilatu arte jarduerari eusteko exigitu diote. Taldeak 9 bilera egin ditu orain arte Nafarroako eta Espainiako gobernuekin. Langileak ez ditu bilera horietan ikusi nahi Alemaniako zuzendaritzak, baina arrezkoa ikusten dute betoa kentzea eta prozesuan parte hartzea. Eskuineko berrietan goikoan Taupako Oskar Zapataren hitzetan, Euskaraldiaren denda zabalduko dugu bihar Iruñean. 2025ko Euskaraldiak denda bulegoa izanen du Iruñean. San Anton kalean ematen ahalko da izena bihartik aurrera Belarriprest edo Ahobizi gizara aritzeko. Horrez gain, Euskaraldiarekin zerikusia duen materiala ere salgai egonen da. Astelehen, asteazken eta ostiraletan goizez izanen da zabalik eta astearte eta ostegunetan arratsaldez. Behekoan Txantreako eremu urdina kentzearen alde agertu dira EH Bildu eta geroa bai. PSN eta PPek mantentzearen alde egin duten bitartean, UPNek ez du iritzirik eman. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Javi Arakamarekin gaude, Euskara Bideako zuzendaria dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ongi, oso gustora. Family On izeneko ekimena bideratu duzu, ezta? Eta horrekin sartu baino lehen, goazen hitz egitera pixkat Euskara Bidearen inguruan. Zer da Euskara Bidea, noiz sortu zen, zergatik edo zer helburu ditu? Euskara Bidea Euskararen Nafar Institutua da, eta da organismo autonomo bat, Nafarroako gobernuaren barruan, hizkuntza politika bultzatzeko helburua daukana, horretaz arduratzen dena. Zeregin ezberdinak ditugu, alde batetik badaukagu euskaltegi bat, administrazio publikoetako langileentzat, hor toki entitateetakoak, Nafarroako gobernukoak, estatutuko administraziokoak ere joan daitezke, euskara ikastera, zertarako, herritarrei hobeki atenditu ahal izateko, euskaraz ere atenditu ahal izateko. Badaukagu ere itzulpen zerbitzua, eta hor hogei bat pertsona daude lanean, batez ere itzulpen lanak egiten, Nafarroko gobernuarentzat, baita interpretazio zerbitzua eskainiz. Nafarroko toponimiaz ere arduratzen gara, eta gero baitugu bi zerbitzu nolabait teknikoak. Batean, administrazio publikoei laguntzen diegu hizkuntza planak ezartzen eta haien laguntzen, pixkatxo bat zerbitzu hori eskaintzen herritarrei, eta bestea arduratzen da plangintzaz eta euskararen sustapenaz. Batez ere, ez dakit, komunikabideekin, edo elkarteekin, edo enpresekin lan egiteaz, euskararen ezagutza, erabilera bultzatzeko, pixka da asko labur bilduta egiten duguna. Eta urte hauetan zehar, zer nolako bilakara izan du, hazkundea nabaritu duzue? Bai, batez ere 2015-etik hona hazkunde handia izan du. 2007an zehazki sortu zen,
baina urte askoz azken zati hau, sustapen lana ez da apenas egin. UPNeko gobernuek ez zuten horretan sinisten, eta funtsean funtzionatzen zuena zen itzulpen atala, eta batez ere Nafarroako agiri ofiziala itzultzen zuen, legeak hala esartzen duelako, eta gero euskaltegia, ez? Baina sustapen lan hau ez zen egiten, UPNeko gobernuek ez dutelako horretan sinisten, ez? 2015-etik hona, zorionez, desente aldatu da egoera, eta, langile gehiago ditugu, batez ere arloa baten ditzeko, eta baliabide ekonomiko gehiago daukagu horretarako. 2015-eko aurrekontua zen 2,1 milioi eurokoa, eta 2025-ekoa 13,2 milioi eurokoa. Nik uste dut aldea nabarmena dela, ez? Eta nik uste dut ere nabaritzen dela, ez? Gero egiten ditugun gauzetan, bultzatzen ditugun politiketan, programetan, esango nuke orokorrean euskalgintzak nabaritzen duela, eta orain Nafarroan dagoen euskararen aldeko ekosistemak ere nabaritu duela, eta errezago bultzatu daitezke jarduera ezberdinak, bakoitzak bereak. Eta zenbat pertsona zaudete orain lanean, eta nola antolatzen zarete gutxi gora bera? 70 bat pertsona gaude, horietako 5-6 administrazioa arduratzen dira, 20 bat irakasle daude, beste 20 bat gutxi gora bera itzultzaile edo itzultzaile interprete, eta besteak teknikariak dira. Teknikariak dira hori sustapen lanez arduratzen direnak. Eta horrela, urte hauetan zehar, lorpen garrantzitsuren bat edo batzuk, horrela aipatzekoak? Bai, hainbat mugarri polita ditugu, ez? Orain adibidez, Laster amaituko dugu hizkuntza planen fase bat, eta da profil elebidunak jartzearena, ez? Eta horri esker, Nafarroko gobernuan adibidez, hasiko da 150ean, herritarrak euskara esaten ditzeko profil elebiduna, euskarazko profila daukaten pertsonen kopurua, portzentaia. Orain arte 500 bat pertsonek bazeukaten ezarrita, edo plazek, hobek izan da, bazeukaten ezarrita euskarazko profila, eta hemendik gutxira 760 pertsonera iritsiko da kopurua, eta nik uste dut nabarituko dutela herritarrek harretan, askoz administrari gehiago egonen dira gai izango direnak gu atenditzeko euskaraz, zehazki 91 administrari gehiago, erizainak, liburuzainak edo zein arlotan nik uste dut nabarituko dela. Jakinda badaukagula oraindik, asko egiteko. Gero hizkuntza planen ondorioz ere, hizkuntza paisaian nabaritzen da aldea, adibidez, oraintxe bertan amaitu dituzte lanak Lizarrako ospitalean, Garzira Orkoien ospitalean, eta ikusten duzu nola zegoen seinaletika kartelak eta duela urte bat eta nola dauden orain, eta ez du zer ikusirik, orain elebiz daude eta beste, incluso koloreak politagoak dira, eta braiez ere bai, jarri ditugu, nahi dugu Laizterra Iruñeko ospitalearekin, baina hortan nabaritzen da, eta gero batez ere, lehen aipatzen nuen moduan, sustapen lanetan asko nabaritzen da, ez dakit, elkarteek 2015ean 0 euro jasotzen zituzten. Haien ekimenak, haien programak, haien jardunaldiak antolatzeko, komunikabideek ere 0 euro jasotzen zituzten. Euskaltegiek 0 euro, ez egoen bekarik, ez egoen dirulaguntzarik, heldu ontzat adibidez, euskaraz ikasi ahal izateko, eta gaur egun, kopuru duinak ditugu kasu guztietan, hobetzen jarraitu behar ditugunak, baina dirulaguntzen kasuan, euskaltegien kasuan adibidez, euskaltegiak dirulaguntzak, iaia 3 milioi euro dira, komunikabideen kasuan, 1,5 milioi eurotan gaude, toki entitateen kasuan, 1 milioi batean, eta hauek ez dira zifrak, ez dira kopuru hutsak, dira gero praktikara eramaten diren politikak, egiten diren jarduerak, eta barrez, nik uste dut, hortan bai nabaritu dela nahikotxo. Eta aldaketa hauek guztiak, zertan eragiten dute Euskaldunon eskubideetan? Nik uste dut arlo ezberdinetan, sustapena sari baldin bagara, gehien bat erabileran, ezagutzen ere bai,
errastasunak ematen baditugu, adibidez, helduek euskara ikasteko, ezagutzan eta horren ondorioz erabileran, ez? Edo bultzatzen baldin baditugu kanpaina edo programa ezberdinak aurrek aisialdia adibidez euskaraz eduki ahal izateko, pentsatzekoa da ere erabileran hizkuntza ohituretan ondorioak egonen direla, ez? Edo administrazio publikoei begira, baliabide humanoak, baina ez bakarrik humanoak, ere seinaletika eta aipatu dut, jartzen baldin badira herritarrak euskaraz ere atenditu ahal izateko, nik uste dut gure hizkuntza eskubideak errespetatuagoak izanen direla, ez? Izaten ari direla. Badakigu oso egoera prekarioan gaudela, duela 10 urte, badakigu oraindik euskara oso egoera larrian dagoela eta asko daukagula egiteko, baina nik uste dut batez ere hor barruan daudenek, eta barruan diot euskalgintzan eta daudenek oso ongi badakitela eta ikusi dutela aldaketa, hoberako. Eta bai ezagutzan eta bai erabileran zer nolako bilakaera izan du? Honetan igual perspektiba zabalagoa edo handiagoa behar dugu, ez? Eta joaten bagara atzera egiten badugu denboran 20-30 urtetan, batez ere ezagutzan, egon da igoera altua, esango nuke batez ere D ereduari esker, ez? Nola ikas dezakegu pertsonok euskara, ez? Etxeko transmisioaren bitartez, eta hau euskaldunok bermatzen dugu portzentai erraldoian, ikerketa ezberdina daude, inkestak eta bar, eta adibidez, bi gurasoak euskaldunak direnean, ia kasuen 100%, 97 pikoan, bermatzen da transmisioa. Orduan, hor nik uste dut kontzientzia handia dagoela euskaldunon artean, transmisioaren garrantziaz. Aldi berean, onartu behar dugu, transmisioa dela ataletako bat edo hanketako bat, atal nagusia da eskola, eta batez ere D eredua. Eta ikusten da nola euskaldunon kopurua batez ere hazi da eremu mistoan, euskararen legeak ezartzen duen eremu mistoan. Iruin herrian batez ere, eta baita Lizarra herrian, Tafai herrian ere bai, baina batez ere Iruin herrian. Hor, etxeko transmisioa ez da impotentea izan, etxeko transmisioa batez ere ematen da eskualde euskaldunenetan, baina eskolak hemen garrantzia handia izan du, eta gero 3. hanka izango litzateke heldu hon euskalduntzearena, euskaltegiak garrantzia handia izan dute, esango dizuet, nik neuk, ni hasi nintzen 20 urtekin, euskaltegian euskara ikasten, eta nik bezala jende askok egin du, eta garrantzia handia daukate, Eta hemen, ari gara etengabe ezagutzaz. Eta ezagutza desente handitu da, gaur egun Nafarroan artean 15% pasatxo da euskalduna, euskaldun peto-petoa, gai da edozein elkarrizketa euskaraz edukitzeko, eta beste 12% inguruk esaten du gai dela ulertzeko, baina adierazteko zailtasunak dituela, nolabait pasiboa edo gisa definitzen du bere burua. Baina ikusten ari gara, portzentai handieganagotara iristen ari gara kontuan hartuta duela urte batzuk, portzentaia horiek desente basuagok zirela, erdian edo egon zitezkela. Eta batez ere, itxaropererako motiboak ematen dizkiguna da gazteen kasua, gazteen artean, 4tik bat jada euskalduna, erabatekoa, eta gero beste 12-14 da euskaldun pasiboa, esaten du ulertzen duela, baina zailtasunak adierazten ditu gero hitz egiteko normaltasunez, hor igual beste bultzada bat behar da, baina iaia 40%-ra iristen da, euskaraz ulertzeko gai direnen kopurua, hau portzentai oso polita da, eta duela ezain beste portzentai hori erdian baino gutxiago da zegoen, eta hor eskola eta familia transmisioa batez ere daude, baina erabileraz galdetzen badidazu egia da gehiago kostatzen dela hemen halako aurrera pausoak ematea. Egia da etengabe ari dela hazten, baina askoz portzentaia txikiagoan. Eta gaur egun bakarrik Nafarroan
6,pikok esaten du euskara erabiltzen duela gaztelania baino gehiago haien bizitza arruntean, ez? Beste 6 inguruk esaten du erabiltzen duela egunero normaltasunez, baina ez gaztelania baino gehiago, ez? Eta horrek esan nahi du hor margen handia daukagula igotzeko eta hazteko. Ez da harritzekoa, batez ere kontuan hartuta, hori ez, gaur egun euskaldun gehienok Iruin herrian gaudela, hor dentsitate txikia dago, euskaldunon dentsitate txikia, eta hizkuntza erabiltzeko aukera gutxiago ditugula, ez? Hortaz, badaude ikerlariak esaten dutenak kontuan hartuta dentsitatea erabilera ez dela txikia, baina egia da margen handia daukagula oraindik hobetzeko, eta hori egiten saiatzen gara. Eta testuinguru honetan familion ekimena gauzatu duzu, ezta? Zertan datza ekimen hau? Bai, familion ekimenaren bitartez, Euskal Herri osoko 40 familik aukera edukiko dute aste batez, familian, kanpaldi ezberdinetara joateko, ez? Lehena izanen da apirilaren amaieran, 21-tik 25-era, eta hor, euskara nahiko maila altua daukaten gurasoek eman aldute izena, ez? Eduki behar dute B1 eta B2 maila, ez? Eta semeak ulertzen da, euskara ulertzen dutela gutxienez edo eskolarizatuak daudela euskarazko eredu batean, ez? Semeek 3 eta 11 urte bitartekoak. Eta gero, bigarren txandan, sartuko dira euskara maila apalagoak daukaten gurasoak. Hori, abi edo hasten ari direnak nolabait, ez? Horrek logika bat dauka, maila antzekoetan kokatzeagatik gurasoak, ez? Helburu nagusia zein da, gurasoek hobetzea, haien euskara maila, goizetan gurasoek euskara ikasiko dute, euskara ikasten egonen dira, eta bitartean aurrak jolasten eta jarduera ludikoak eta politak egiten egonen dira. Arratsaldetan irteerak, bisitak, aisialdia, jolasak egingo dituzte elkarrekin denek, eta gero gauetan egonen dira jarduera irekiak, ez? Kulturalak batez ere. Izan daitezke kontzertuak, antzerkiak, monologoak, bakarrizketak, halako jarduera irekiak planteatu ditugu. Irekiak, hau da, bertako herritarrontzat ere irekiak. Ez dut esan, baina lehenengo txanda izanen da Baigorrin eta Lesakan, eta bigarrena, oraindik definitzeke dago izanen da ere iparralden, baina Gipuzkoako beste herri batean, oraindik zehazteke dago zein herritan. Ziur aski Orion, baina eguneko egunean ez dakigu oraindik ziur. Eta esaten nuen bezala, helburu nagusia, gurasoek ikastea, beldurra galtzea pixkatxo bat, seme-alabekin euskaraz egiteari, ezagutza hobetzea, erabilera handitzea, igotzea, eta orokorrean ohiturak aldatzea, hizkuntza ohiturak aldatzea eta euskararantz hurbiltzea gehiago. Ez da helburu bakarra, beste zeharkako helburuak ditugu eta nik uste betetzen ari direla ongi. Besteak beste, harreman ezberdinak sortzea, lan egitea elkarrekin iparralde eta hegoaldeko instituzioak adibidez, gehiegitan egiten ez duguna, edo elkarteek ere bai, iparralde eta hegoaldeko elkarte ezberdinak daude tartean, eta amankomunean ari dira jartzen esfortzua eta lankidetzan ari dira, eta gero handitzea ere ezagutza iparralde eta hegoaldeko familien artean, maiz errastasun handiago daukagu Bilboko lagunak edukitzeko, ez dakit, Hendaiakoak edo Baigorrikoak baino, eta hortan ere eragin nahi dugu. Ekimen berritzailea, eta berezia. Eta nondik dator horrelako ekimen bat egiteko ideia edo aukera? Bai, lehenengo proposamena iparraldetik etorri zen, zehazki plazara elkartetik. Hemengo Nafarroako eta baita Gipuzkoako hainbat elkarterekin jarri ziren harremanetan,
eta proposamena egin zieten. Egia da nahiko berria dela, AEKak antolatu ditu, barnetegiak eta familian, baina pixkat ezberdina da. Eta, bueno, gure kasuan, Nafarroako kasuan, Dindaia elkartearekin jarri ziren harremanetan. Dindaiak urte asko daramazki euskarazko aisialdia bultzatzen, ikusten dut esperientzia handia daukatela, eta oso lan txukuna egiten dutela, guk badaukagu haiekin hitzarmen bat oso ongi funtzionatzen duena, eta benetan lan polita eta eraginkorra egiten dute, eta joan ziren dena diseinatzen, eta guregana etorri ziren laguntza eske, laguntza ekonomikoa, baina ez bakarrik ekonomikoa, zabaleran edo, ere nik uste dut instituzioak egotea garrantzitsua dela, babes simbolikoa nahi baldin baduzu, emateko. Eta hortan sartu ginen instituzio publiko ezberdinak, noski Nafarroako gobernua, Euskara Bidearen bitartez, baina baita Gipuzkoako Diputazioa ere adibidez, Eurogunean bagaude Eusko Jaurlaritza, Nafarroako gobernua eta iparraldeko instituzioak, Akitania Berriako eskualde handian, Euskara Kultura Elkargoa, hainbat elkarte publiko ere sartu ziren, ez? Eta oso proiektu interesgarri ditu zaigu hasieratik, edukiari begiratuta eta baita lankidetzari begiratuta ere, ez? Adibidez, konturatu gara, muga edo zailtasun administratibo batzu genituela, espero ez genituenak, eta aurrera pausoak eman ditugu, ez bakarrik kanpaldi hauei begira, baizik eta etorkizuneko lankidetzari begira, nik uste dut oztopo batzuk errazago gainditzeko gai izanen garela. Eta hori oso interesgarri iruditzen zaigu, gure asmoa da, sakontzen joatea bide honetan, ez? Eta lehen aipatu duzu, bi aste egongo direla, eta gero ere maila ezberdinetako, aste bakoitzean, maila ezberdin bateko pertsonak joango direla, ezta? Eta nola izango da, ze maila izango da aste bakoitzean? Bai, Gorrin eta Lesakan egonen diren gurasoek B1, B2 daukatela ziurtatu behar dute. Eta bigarren astean egonen diren gurasoek ez dute hain maila altua eduki behar. Eduki behar dute A1, A2, hortik mugitzen badira aski. Egia da gerta daitekeela eta gure errealitatean ezagutzen ditugula bikote mistoak nolabait, non batek besteak baino gehiago dakien. Kasu horietan beti nolabait muga jarriko duena, edo printzipioz muga jarriko duena izanen da euskara gutxien dakiena. Logika dauka, ez dugu bidaliko A1 maila daukan guraso bat B2koekin, hobe da aukeran B2a daukana pizpatxo bat aspertzeak akotxartean, ez ez aspertuko, hori maila basuago daukatenekin, ez? Eta nahi eta aipatzen dut ez dela aspertuko, ze gure helburuetako bat ere bada ongi pasatzea gurasoek, aurrek ere bai, eta pentsatzen dugu dimentsio ludiko horrek garrantzia handia eduki behar duela, ez? Euskaltegietara joan izan garen heldu askok hori eskertu dugu, joatea eta nahiko lan askotan, lan egin ondoren, edo ikasi ondoren, askotan gero klasera joatea batzutan ez da erreza, eta pereza ematen du, eta gero ni gutxitan damutu naiz klasera joateaz, baina egia da askotan gustorago geratzen zarela etxean, edo kalean, edo tabernan, dimentsio ludiko hori oso garrantzitsua da. Eta gurasoek jakitea ongi pasatuko dutela haiek eta baita aurrek ere guretzat oso garrantzitsua da. Eta horregatik, horretan adituak direnek diseinatu duten plangintza hori sartu du, eta hor, lehen esan dudan bezala, benetan adituak daude, gure kasuan Dindaiakoak, ez ditut nik aurkeztu behar, ezagutzen ditugu eta bermea ematen digute. Eta biek maila oso altua baldin badute, edo batek guraso bakarra baldin bada, esan dut, bertan parte hartu dezakete? Bai, barkatu, esaten duzu biek. Kasu horretan, bai, parte hartu dezakete, baina ziur aski ez lukete lehentasunik izanen.
matrikulazioa edo ongi doa, 40 familiak baino gehiagok deitu dute da, esaten didatenagatik, eta, claro, momentu batean, norbaitek, ez guk, bai elkarteek, AEKak edo plazarak, dindaiak denen artean, erabaki beharko dute, zeintzuk bai, zeintzuk ez. Eta, kasu horretan, ulertzen dut, lehentasuna izanik gurasoek edo gurasoetako batek ikastea, ezagutzan hobekuntzak egotea, ulertzen dut, hauek ez zirela izanen lehentasunezko profila ja euskaldunak direlako, ja badakitelako, orduan. Ezin ditugu ahaztu helburuak eta helburuetako bat funtsezkoa da, ezagutzan hobekuntzaren bitartez, erabileran hobekuntzak ere egotea, orduan. Lehentasuna edukiko lukete euskara ikasi behar dutenek, nolabait. Lekuak mugatuak dira eta zenbat familia egon daitezke bakoitzean, aste bakoitzean? Bai, kanpaldi bakoitza aurreikusita dago 20 familientzako. Pero familiek daukaten haur bat edo 3, aurreikusita dago, baina 20 familia izan beharko dira zera bakoitzean. Eta Euskal Herri osoko familiak izanen dira. Horria hautaketa prozesuan ikusiko da, ez dakit Nafarroatik askok deitu duten edo gehienak diren iparraldekoak edo hori ja amaitzen denean matrikula egiteko epea jakinen dugu. Eta, por cierto, esan nahi nuen epea martxoaren 15ean amaitzen dela, jakiteko gure ikusleek berehala amaitzen dela. Eta momentu ze iritzi jaso dituzue, ez dakit ekimenaren inguruan apuntatu direnek ze iritzi daukate edo ez direnek apuntatu bai? Bai, iritzi zaiguna positiboa izan da. Hau proiektu piloto bat da, lehenengo aldia da halako zerbait egiten dena, eta ziur naiz, ez dakit, 8. edizioan, gauza asko, esperientzia asko eta ez dakit, jarraitzen baldin badugu, eta espero dut baietz, hobekuntzak egonen direla, ala beharrez, esperientziak ematen dizuna. Baina momentuz feedbacka oso ona izaten ari da, interesa behintzat erakusten ari dira guraso asko, gero ez dakit ze punturaino iritsiko diren matrikulazioetara edo ez, badakit ongi doa zela, araño, hori da esan aldudana momentu honetan, eta gero instituzionaldetik ere, aztertu dugu kontua eta guztioi iruditzen zaigu halako ekimenak izan kanpaldi baten bitartez edo, baina beharrezkoak direla eta igual bide ematen digu ideiak nolabait, beste antzekoak diren beste ekimen batzuk bultzatu ahal izateko, beti askotan nonbaiten ikasten duzun zerbait, igual aplikagarria da beste eremu batean, eta hortaz gu ere ari gara ateratzen ikasketak, eta alde horretatik oso interesgarri izaten ari da. Ikuspuntu askotatik, lehen aipatzen nituen zailtasun administratiboak adibidez, iparraldeko instituzioekin lan egin ahal izateko, hor ikasi ditugu gauza batzuk eta aplikatuko ditugu eremu ezberdinetan, deialdietan adibidez, edo, orduan, ni pozik nago momentuz esperientziarekin eta nik uste dut epe ertainean ikusiko dela gehiago, baina onerako izanen dela. Eta zer da bi aste hauetaz espero duzuena? Niri gustatuko litzaidakena izango litzateke gurasoek euskara ikastea, erabilera handitzea, askotan lotxa edo beldurra galtzea, hanka sartzeari, badakigu aurrak oso zintzoak direla eta egia esaten dutela, maiz, eta aurrak ere krudelak izan daitezke, kakotxartean krudelak, eta aurrengandik jasotzen dugun feedbacka batzutan gordina da, eta hanka sartzen baldin badugu euskaraz, esaten digute, argi eta garbi. Horren aurrean beldurra galdu behar dugu, eta saiatu behar dugu, hobeki egiten, baina batez ere saiatu behar dugu egiten, beldurri gabe, lotxari gabe, eta hori, hizkuntza ohiturak aldatzen euskararen erabilera handiagoaren alde.
Eta zer nola bideratu nahi duzue familien arteko ohiturak? Bueno, aste batez haien artean eta beste familia batzuekin euskaraz ari baldin badira, ja pentsatzen dugu hasi bat jarrita egonen dela, ez? Zenbat aldiz gertatzen zaigun, ez? Ni orain elkartzen naiz euskaltegiko ezagun batekin, agian 10 urte elkar ikusi gabe, eta agian egon ginen kointziditu genuen maila apal batean, B bat batean edo A2 batean, eta automatikoki euskaraz ateratzen zaigu, ez? Harremana. Eta aldiz, igual, biak euskaldunak izan da, betidanik harremana gaztelaniaz eduki baldin baduzu pertsona batekin zaila da aldatzea, ez? Nola aldatzen dira gauza horiek? Bueno, biziz euskaraz, ez? Eta hemen aste batez aukerak edukiko dituzte euskaraz bizitzeko, euskaraz farra egiteko, jolasteko, ikasteko, eztabaidatzeko, ez dakit, ez? Eta azkenean hortan datza kontua, bai, aukerak ematea, eta ziur gara handik harreman sendoak aterako direla, kasu guztietan, baina aterako dira lagun berriak, eta euskaraz egindako harremanetan oinarritutako lagun berriak izanen dira. Eta hortik kanpo, nik uste dut jarraituko dutela izaten lagunak edo euskaraz. Egia da, ohiturak hor paper garrantzitsua duela, ezta? Eta aldatzea beti ez dela oso erraza. Baina, ea zer moduz joaten den, eta zuri eskerrak eman, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan. Bueno, gutxi falta den arren apuntatzeko, jende animatu noski, nik uste dut merezi duela, eta ja bide batez gogoratu orokorrean heldu hori, hau bezalako dinamikak martxan jartzen jarraitu nahi dugula euskara bidean, eta ez hori bakarrik, ez? Horre eskaintza polita daukatela helduek euskaltegietan, hemen elkarrizketa hau jarraitzen ari direnak euskaldunak izanen dira, baina asko ikasten igual egonen dira, edo bere momentuan A edo D ereduan ikasitakoak izanen dira, eta euskara pixkat astuta eduki dezakete, badakigu profil ezberdinak daudela, ez? Edo ikasteko prozesuan, eta barrez, eta, nik animatu nahi ditut orokorrean hau bezalako kanpainen bitartez, edo beste modu batez, euskaltegi sare polita daukagu Nafarroan, animatu, beti ere nik uste dut merezi duela, euskara ikasi, beldurri gabe ahora eraman, laizter edukiko dugu euskaraldia adibidez, ez? Maiatzaren 15-tik 25-era izanen da aurten, eta batez ere lotxa galdu eta beldurri gabe hizkuntza polita hau ahora eraman, ez? Ikuste funtsezkoa dela, eta guk egiten ez badugu, inork ez du eginen. Javi, mila esker gurera etortzeagatik eta ekimena hain ondo azaltzeagatik, eta ea zer moduz joaten den azkenean, espero dugu oso ondo joatea. Eskerrik asko zuei. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, ostirala, giroa hotzagoa izango da. Temperatura maksimoak oro har 5 eta 8 gradu artetik ez dira pasako, eta ipar edo ipar-ekialdeko haize finak hotza areagotuko du. Giro ezegonkorrak jarraipena izango du, eta tarteka zaparradak botako ditu, batez ere ipar partean eta bereziki Bizkaian eta Araba ipar mendebaldean. Gainerako lekuetan eta bereziki ekialdean hodeitza zulatuago egongo da. Elurkota 600-800 metro artean kokatu daiteke eta eguerdi partean 709 metrora igoko da. Larunbatean giro hotz eta ezegonkorrak jarraipena izango du. Tenperaturak ostiraleko balio berdintsuetan geldituko dira eta elurkota 600-800 metro artean kokatuko da. Baina goizaldean baliteke zertxobait gehiago jeistea, eguerdi partean gorago egongo da.
Tarteka zaparradak botatzen jarraituko du, batez ere kantauri isurialdean, eta hegoaldean giroa argiagoa izango da, batez ere Nafarroan. Haizea ipar-mendebaldetik ibiliko da, barnealdeko hainbat lekuetan eta mendi inguruetan izotza egin dezake. Igandean prezipitazioak urriak izango dira eta giroa argiagoa izango da. Goizaldean, kantauri isurialdean han-hemenka prezipitazio txikia egin dezake eta egunaren amaieran hegoaldetik sartuko den hodeitzak euri pixka bat utzi dezake barnealdean. Gainerako orduetan, ordea ateri egongo da eta hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Goizaldean giroa hotza izango da eta barnealdeko leku askotan izotza egin dezake. Elurkota berriz 600-800 metro artean kokatuko da eta goizean igo egingo da. Temperatura maksimoek gora egingo dute. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Aintzanerekin gaude. Kaixo, Aintzane? Iepa, egunon. Bueno, Errigorraren udazken kanpaina aurkeztera zatoz, ezta? Hori da, hasi berri dugu kanpaina, martxoaren 10ean abiatu genuen, kasu honetan eskutik eskura kanpaina. Errigorak 2 kanpaina izaten ditu urtean eta kurtsoko bigarrena guretzat. Eta, kanpainarekin hasi baino lehen, kontatu iguzu pixkat Errigora ekimenaren inguruan, zer da, noiz sortu zen? Errigora ekimen herritar bada 2014an daukana jatorria eta bere helburua hasieratik izan da Nafarroa erdi eta hegoaldeko euskararen egoeran laguntza bat ematea Euskal Herri osoaren partetik. Eta horretarako, hasiera batean sortu zen ideia izan zen bertakoak propio diren produktuak baliatu, Euskal Herri osoan zabaldu, eta horiekin sortutako saski horrek izan zezala eguneko bat euskalgintzari, Nafarroa erdi eta hegoaldeko euskalgintzari baliabideak emango zizkionak. Hasieran argia ikastolarekin hasi zen eta gero ja zabaldu zen AEKara ikastolei orokorrean sortzeni ere bai, eta orain agerraldia deitzen den eragilea ere sortu da eta berari ere ematen zaio. Gerora sortu zen eskutik eskura kanpaina eta honek izan zuen helburua edo izan zen auzolanaren bidez Nafarroa erdi eta hegoaldeko produktuak Euskal Herri osoko plazetara eta etxetara eraman ahal izatea zuzeneko salmenta hori sustatuz, bertako produktuak sustatuz eta orokorrean ipar bezala harturik elikadura burujabetza. Eta horretarako pixkat urte osoko filosofiarekin eramaten dira Nafarroa erdi eta hegoaldeko produktuak olio bidoietan edo loteetan etxe guztietariko asmo horrekin eta esan duen bezala bai kanpaina bat bai bestea auzolanean oinarritua. Oraintxe bertan Errigorak badu gaitasuna Euskal Herriko 200 gora herritara ailegatzeko eta hori da dagoelako herri guztietan bolondresen bat edo batzuk auzolan komunikatiboa edo banaketan laguntzeko presa daudenak. Eta auzolanari jarraituz urtean behin egiten dugu azkeneko kanpaina auzolan handi bat, Ablitasen egiten duguna orain bertan, eta bertan udazkeneko saskiak eta prestatzen ditugu denok elkarrekin. Eta pixka finean hori da, 3 ardatz nagusi ditu Errigorak, euskara, elikadura burujabetza eta auzolana, eta horiek denak sustatu nahi ditu ardatz harturik Nafarroa erdi eta hegoaldeko egoera eta bertako produktuak eta baita ere euskalgintza indartuz. Komentatu duzun bezala, auzolanaren garrantzia azpimarratzen duzue Errigoratik, eta nola antolatzen zarete auzolan hau egin ahal izateko eskualdeka jendearen partaidetza sustatzeko?
Bai, hor badaukagu sare bat, sarea deitzen diogu guk, eta da pixkat errigoraren bihotza edo martxatzen laguntzen diona. Eta urte osoko harremana izaten saiatzen gara, baina egia da gure sarekideak normalki beste hainbat gauzetan ere sartuak daudela, eta errigora beste bat dela, eta orduan batez ere kanpainei lotuta egiten dugu harremana eta lanketa herrietan. Baina egia da proiektura lotzeko saiatzen garela urte osoan hori sustatzen, eta normalki kanpainen bueltan bilerak egiten ditugu eta pentsatzen dugu herriz herri nola landu kanpaina edo iristarazi are gehiago, eta esandako beste ekintza puntual horietara ere gonbidatuz. Lehen aipatugun bezala, orain udazkeneko kanpaina abiatu duzue, beste modura denona da onura lelopean, eta zer esan nahi du honek? Bai, guk ikusten genuena egiten dugun irakurketa da, badaudela oraintxe mahai gainean bi eredu, ez? Bat indarrean dagoena, gaur egungo elikadura sistema edo elikatzeko modua, eta bestea da alternatiba, ez? Eta elikadura burujabetzaren bidea hartzen duena. Gu bigarren horretan kokatzen gara, eta bai ikusten genuena da, kontsumitzailearen partetik batzutan kontsumo kontzienteagoa edo beste alternatiba bat eraikitze hori, ekologikoa kontsumitzea edo modu jasangarriago batean kontsumitzea ere ikusi izan dela askotan, kasik egin beharreko sakrifizio bat bezala kausaren mesedetan, ez? Eta noski, denok eman behar dugu zerbait egoera aldatzeko, baina ikusten genuena da, modu hauek sortzen dituztenak direla batez ere onurak, ez? Alternatiba horrek ematen dizkigula bai norbanakoari, baina baita ere herriari edo kolektiboari pila bat onura. Eta gure kanpaina zela horren erakusle, ez? Nola aldatzen denean, proiektua sortzen denetik, gure etxetara iritsi arteko eredu hori, bitartekaritza eredu hori, gaur egun dela batez ere enpresek negozioa egiteko erabiltzen dutena, hori iraultzen dugun momentuak, mesede asko sortzen zaizkigula edo ematen digula, eta hortan jarri nahi izan dugu azpimarra. Eta ez bakarrik kontsumitzaileari, baina baita ere, ekoizleei berai ere, besteko aukera bat ematen digula, eta denok osatzen dugun herriari ere ematen diogula norabide bat, zentzu bat, edo zerbait trinkoagoa gure parte hartze horren bidez. Orduan, aurtengo, esan duzun bezala, aurtengo leloa beste modura denona da onura da, leloak uste dut nahiko azaltzen duela, baina rigoraren kasuan, eskutik eskura kanpaina da gure egiteko beste modu horren erakusle. Gero herriz herri badaude egiteko beste modu asko ere, norabide berean lanean ari garenak, eta hor daukagu horako ekosistema polit bat Euskal Herrian ere, okala handiagoa izango bada urteak pasa ala, izan kontsumo elkarteak, izan kooperatibak, izan ekoizleek dituzten zuzeneko salmentarako ereduak, eta, eredu hori nahi genuen jarri azpimarran, eta horrek sortzen dizkigun onurak. Eta zergatik ematen dioztu egin beste garrantzi gertuko ekoizpenari? Azkenean esan dudanaren aritik, eredu jasangarri bat behar dugu, ez? Jasangarria izan guretzako, eta bai lurrarendako ere bai, bertan, Euskal Herrian bertan ekoizten diren zainzuriak izanik zergatik ekarri behar ditugu Txinatik edo Perutik, ez? Eta horiek hurbiltzeko modu jasangarriago bat baldin bada kontsumitzailearendako ere, hori bultzatu behar dugu, bai balio edo bitartekaritza motz hori egiteak ematen digulako informazio gehiago, hurbiltasun gehiago, badakigu nondik datorren nola ekoitzia den. Hurbiltasuna zentzu guztietan baita ere garraioari dagokionez,
baina baita ere balio kate horretan. Eta uste dugu hori dela ahalik eta gehien zukutu behar dugun eredua, ahalik eta hurbilen daukagun hori izan behar dela guk kontsumitzen duguna, eta kasu honetan badaukagu Nafarroa erdi eta hegoaldea dela Euskal Herriaren baratza, ez? Eta bertako produktuak kanpora atera beharrean, baliatu ditzagun ahalik eta hurbilenekoa kontsumitzeko. Eta Nafarroako kontsumitzaileak uste duzu honekiko kontzientzia dutela? Zientzia garatzen doa eta guk egiten duguna da hor gure aletxoa jarri, ez? Uste dugu helburu badela, gaur egun azkenean gehiengoak praktikara eramaten duen kontsumo eredua edo da supermerkatu eta enpresa handi horiek esleitzen digutena, eta hortan gabiltza gure proiektu honek ere edo eskaintzen dugun alternatiba honek geroz eta indar gehiago hartu edo geroz eta jende gehiagorengana iritsi, ikusten dena da urtez urte gure kanpainara lotzen dena gerora ere errepikatzen duela. Esandako onura guzti horiek errealak direlako eta jendeak hala ikusten duelako ere bai, ez. Orduan, guk gure saiakera egiten dugu uste dugunaren alde eta gure ereduak ere eskatzen du kontzientzia hartze bat dudarik gabe. Ez du nuke errango gaur egun gailentzen den eredua dela, baina gure aletxoa egiten dugu bide horretan. Esan dugun bezala 11. edizioa da kanpaina honetaz. Helburuak berdinak izaten jarraitzen dutela pentsatzen dut, baina beste batzuk sortu egin dira urte hauetan zehar. Bai, hori da, Errigorak dagoeneko badu ibilbide mardula, eta iazko kurtsoan bete genituen 10 urte, eta horrek ez dakit, 10 urte direlako, 10 delako ez dakit zergatik, baina jartzen gaitu etorkizunera begira ere, ez? Zorionez, bildu ditugulako baldintza nahiko sendu batzu, badugu kontsumitzaileen sare nahiko trinko bat urtez urte handitzen doana, eta horrek ematen digu segurtasuna ere, duela 10 urtetik hona zenbait gai berri mahaigaineratu zaizkigu, aldatu ere dira baldintzak edo hasierako abia puntuak, eta zentzu horretan ematen digula anbiziorako tartea sortutako baldintza indartsu horiek, ez? Eta, horretan gabiltza, pixkat barrura begira ere bai, momentuz kanpaina bakoitzak bere jatorrizko helburua mantentzen du, urtetik urtera egia da, gure barne mailako helburua izaten dela, ahalik eta jende gehiagorengana iristea, edo kanpainaz kanpaina publiko hori zabatzen joatea, eta momentuz lortzen ari garena da. Orduan, etorkizunera begira proiektuari igual modu sakonagoan edo eragingo dioten zenbait afera etorri daitezke, edo ez, baina hortan hausnarketa hortan ere bagabiltza 10 urteren ondotik. Eta kanpaina berez nola funtzionatzen du? Oso simplea da. Esan dudan onura horien artean ere badago sinpletasuna eta erosotasuna. Errigora.eus webgunera sartuz gero, bertan agertzen da katalogoan ditugun produktu guztiak, eta bertan zure aukeraketa egin, zenbazeko burutan zer nahi duzun, eta zure kontu moduko bat sortu edo dagoeneko bale moduztu sartzen duzu, eta aukera dago bertan aukeratzeko non bildu nahi duzun. Normalki errandudan bezala 200 gora herritara iristeko gaitasuna du Errigorak gaur egun, orduan normalki izan beharko genuke aukera gure inguru hurbiletik oso hurbil dagoen tokiren batean produktu hauek biltzeko, orduan aukeratzen duzu tokia, non bildu nahi duzun, eta baita ere ordainketa nola egin nahi duzun. Eta badago aukera online ordaintzeko txartel bidez, bizun bidez badago aukera, edo bestela produktuak jasotzen dituzunean eskuz ordaintzeko aukera ere badago. Erran beharra da ere badagoela aukera online ordainduz gero 2 zatitan ordaintzeko, orain bat eta aurrerago beste erdia,
eta hori ere jasangarriagoa izateko ere urte guztirako erosketaren logika hori, eta besterik gabe, pausu horiek emanda iritsiko zaizu konfirmaziorako e-mail bat, eta pixkat aurrerago ze egun eta ordu zehatzetan nondik aukeratutako lekutik noiz pasa behartzaren zehazten dizun e-mail bat, egun hortan pasa, eta hor duzu urte osorako kalitatezko produktuak eta oso onak gainera. Aurtengo edizioan formatua aldatu egin duzu, ezta? Ze pasaden urtera arte 3 saski itxi zeuden, eta haien artean aukeratu behar zenuen edo bat, edo 2, edo 3 eramatea. Eta aurten produktu solteak hautatu ditzazkezu, ez? Bai, gauza da, esan dudan bezala, 2 kanpaina desberdin daudela. Zuk orain aipatu duzuna udazkeneko kanpaina da. Eta hortan euskalgintzari ekarpena egiteko logika horretan saskiak daude eta produktu desberdin osatuak, zuk aukeratu duzu saskia eta produktu bakoitzetik bat izaten duzu normalki. Udaberriko honetan aldiz bestea da logika, eta da gehiago baldoteetan eta urte osorako despentsak betetzeko saiakera bat, eta bertan aukeratzen duzu ze produktu mota zehatz nahi duzun, ea zainzuriak eta olioa nahi duzun, ea piperrak eta menestra nahi duzun, edo ardoak bakarrik eskatu nahi dituzu. Eta produktuak aldatzen dira urtez urte edo normalean antzekoak izaten dira? Saiatzen gara urtero produktu berrien bat frogatzen, edo gero ere askotan behin ja kanpaina pasata galdetegiren bat bidaltzen badiegu bezeroei, eskatzailei, beraiek esaten badigute, produktu hau berria da eta ez daite asko gustatu, edo olako iritzia jasotzen baditugu, gu ere saiatzen gara eskaintza bera hobetzen. Kasu hontan aurten ere badaude zenbait berrikuntza, adibidez arroz mota berriak sartu ditugu, lekaleak lehen dilistak eta txitxirioak lehorrean elkarrekin zeuden, eta orai banatuta eska daitezke, dilistak alde batetik eta txitxirioak bestetik, pasta barietate berri bat ere sartu dugu, ardoetan lehen ardo txuri eta gorririk etzegoen, orai badago, eta, halako aldaketa txiki batzuk izan dira, iaztik ona ez dela berrikuntza handirik egon, baina, seinale jendeak ere pozik hartu zuela iazko eskaintza, eta horten ere erabaki dugu errepikatzea. Eta ekoizpen prezioan saltzen dituzue produktuak, ez da? Bai, hori da kanpaina honen filosofiaren kasik bihotza. Da, jatorrizko prezioan jaso ditzakezula produktu hauek zure herrian bertan. Joango bazina Nafarroa hegoaldeko ekoiztetxe baten ateetara bezala. Eta esan dudan bezala hori posible egiten duen bakarra da bitartekaritza horrek ez dela existitzen negozioa edo egin nahi duen bitartekaritzarik, ez? Kasu honetan auzolanaren bidez egiten delako ekoizle eta kontsumitzaileen arteko zubi lan hori, eta horrek ematen digu aukera gure herrietara jatorrizko prezioan eramateko produktuak. Eta hori gure alderako kasu honetan. Eta gero azpimarratzekoa den beste gauza bat da, euskaraz etiketatuak daudela, ezta? Zer suposatzen du honek? Bai, gure produktuak orokorrean badaukate gaur egun duela 2 urte sortu zen zigilu bat, errigora balioak deitzen den zigilua, eta horrek bermatzen duena da zenbait kontu. Alde batetik, euskararen alorretik, bai, euskaraz etiketatuak egongo direla, baina baita ere ekoiztetxe barruan euskara planak lantzen ari direla edo martxan daudela dagoeneko. Beste aldetik, auzolanera batzeko konpromisoa hartzen dutela ekoizleek beraiek ere bai. Beste aldetik, jatorrizko edo oinarrizko osagaiak Nafarroan sortuak direla. Hau da, nahiz eta berdin du ekoiztetxea Nafarrokoa izan, piperrak egiten duen ekoiztetxea, piperra bera ere landatua izan dela Nafarroan. Eta
eta baita ere bermatzen duena da piper hori sortu duen nekazariarekiko adibidez harremana justua edo duina izan dela. Ordan euskararena bai da azpimarratzeko moduko zerbait, baina badituz beste zenbait balio ere gure produktu guztiek badute atzetik. Eta saski bat eskatu nahi baldin badugu, noiz arte daukagu epea, nora jo behar dugu? Kasu honetan, martxoak 26 arte dago eskaerak egiteko aukera, esan dudan bezala errigora.eus webgunea dago martxan, baina egia da internetez eskaerak egiteko trebetasuna ez duenarentzat ere jarri dugula zenbait telefono zenbaki ere martxan, aste tartez goizeko 9:00-tatik ordu bat erdietara martxan daudenak, eta Euskal Herritik martxan dagoen telefonoa 844-877-1223 da, eta bertara deituz ere eskaera egin daiteke. Kasu honetan ordaintzeko bai eskura egin beharko zela produktuak jasotzen duzun momentuan. Eta behin eskaera eginda, noiz jasoko dugu saskia gure etxean? Nafarroan kasuan, herrialde dugu normalki banaketa, eta Nafarroak aurten azkenak izango gara produktuak jasotzen, eta hauek maiatza bukaeran jasoko ditugu. Errandudan bezala, jasoketarako egun zehatza eta ordua e-mail baten bidez jasoko du eskatzen duenak, eta bertara joanez, zuk aukeratu duzun gunean jaso ahalko duzu. Eta zer da Errigoratik kanpaina honetaz espero duzuena? Esan dudan bezala, gure intentzioa da ahalik eta etxe gehienetara iristea Nafarroa erdi eta hegoaldeko uzta. Bai modu batera, nola bestera. Lehenengo aldiz eskatzen duen jendea ahalik eta gehien izatea, normalki, esan dudan bezala, behin eskatzen duenak berriro errepikatzeko ohitura ere badauka, ikusten duelako zeinen erosoa eta mesedegarria den eskaintzen duguna, orduan espero dezagun zenbait eskatzaile berri ere batzea kanpaina honetara, esan barra dago momentuz jaso dugun erantzuna edo nahiko ona izaten ari dela, eta espero dezagun ondoko egunetan, martxoak 26 arte, are gehiagokoa izatea, horten gabiltza saiatzen. Aintzan eia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan? Besterik gabe, animatzea jendea probatzera, urte osorako zure despentsak halako produktu kalitatezkoak eta baloretan oinarrituak izatea asko betetzen zaituen zerbait izan daitekeela, eta mesedegarria dela zentzu guztietan, ez bakarrik guretzat baizik bai mundu eta bai herri honentzat ere bai, probatzeko autua egitea, bakoitzaren gaitasunaren arabera, produkturen bat, izan daiteke produktu bat baino gehiago, eta hori animatzeko errigora.eus webgunera sartu, ikusi zein den gehien gustatzen zaizun produktua, eta besterik, hori da esateko dudana. Aintzane zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko ratutxo bat ateratzeagatik eta ondo azaltzeagatik, eta ea zer moduz baten den kanpaina. Mil esker zuei guri tartetxo hau eskaintzeagatik. Ondo segi, agur. Aio, mil esker. Gaurkoz hau da izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburuna pasa, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.